Espetxe aldatzeko eskaera formala egiten hasi dira Frantziako kartzeletan dauden euskal preso politikoen kolektiboko kideak. Espainiako espetxetako presoek lehen txanda martxo erdialdean hasi zuten 70 urtetik gorakoek eta gaixotasun larriak dituztenek, 16 preso hain zuzen, orain bigarren txandari ekin diote. Frantses estatuan beraz lehen txanda bat izan da pirila hasieran eta hor txanda hortan 10 urte baino gehiagoko kartzela egin duten presoek eskatu dute, baita ere kolektiboaren beraz bozeramaileak ere. Baldintza horiek betetzen dituzten 25 preso daude Frantziako espetxeetan. Bi estatuetan ia 100 lagunek egin dute jada eskaera eta guztira 483 kide daude euskal preso politikoen kolektiboan. Aste honetan hasi dira Frantziako espetxeetan dauden 25 presoak espetxetako zuzendariei gutunak bidaltzen. Zuzendariak ondoren dosierrak egin beharko dituzte espetxetako estamentu ezberdinetako kideen iritziak jasoz eta azkenik kompetentzia duen organuari bidali beharko dizkiete dosier horiek, hau da Justizia Ministeritzari.